dute asko alegitar asko bezala egun horra kriston espektatiba sortu zidala eta asetu zuela nire espektatiba. Eragingunetako politikari eta sindikalistako zirelakotz, goi mailako pertsonalitateak etorri zirelakotz eskualegira, eta bazen nunbait niretzat nazioarteko ezagupen bat, ez, eskualegiari eta konponbide behar horri, ez. Momentu horretan gure asmoa zen hori antolatzea, ospatzea, ondo bukatzea eta hortik aurrera etapa berri bat irekitzea Euskal Herrin. Niretzat garrantzitsuena esan berez agian ekitaldia jete. Garrantzitsuena esan balditza sortzea gero genuzkan desadostasunak eta gatazkak beste modu batean kudeatzeko. Eta nik uste dut lortu genuela, denon artean, eta orain asko hobeto gaudela. Noski baietz arazoa ditugu, baina gutxienez nik uste dute baldintzak hobeagoa direla. No, nik ere sinesten dut hamar urteren bueltan politikoki kontekstua erabat aldatua dela, eta lorpenak ere eta esanguratsuak izaten, ez? Uste dut lujalde horretan konponbidearen aldeko espiritu bat sortu dela eta elkarrekin lan egiteko era berri bat.